Goazen elkarturik, piztu da fedea, argitan zabalik, maitasun bidea. Entzun dezagun apaltasunez, entzun dezagun jaunaren hitza, bere hitzetan gure egia, gure indarra, gure bizia. Goazen elkarturik, piztu da fedea, argitan zabalik, maitasun bidea. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Jauna zuekin. Zenide maiteok, gaur Elizan Santa Teresa Benedikta gurutzekoa ospatzen dugu. Virginia eta martiria eta Europako zaindaria. Beraren bitartekaritza lagundurik eskatzen diogu, zaindu dezala Europa gatazka berri hauen aurrean. Eta presta ezagun geure bihotza, geure anima, Eukaristionetan parte hartu alizeteko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zahaltxua, eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Aintza zeruetan jangoikoari, eta pakea lurrean haren gogoko gizakiei, ainandi eta eder zaitugulako, gora zu, bedeinkatua zu, gorezpen zuri, auspezagur, eskerrak zuri. Jainko jauna zeruko errege, jangoikoa eta guztia alduna, jauna seme bakar Jesukristo, jainko jauna jainkoaren bildots aitaren seme. Zukentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Zukentzen dezu munduko pekatua, entzun gure deia. Aitaren eskuinaldean jarriri zaudezu, erruki jauna. Zubakarrik santua, zubakarrik jauna, zubakarrik goigoikoa Jesukristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan, amen. Egin dezagun otoitz. Jauna, geure arbazuen jainkoa, zeure seme gururtziltzatu ezagutzera eta eriotzaraino haren antzekoa izatera eramantzen nuen Santa Teresa Benedikta martiria. Egizu, haren otoitzari esker, gizon emakume guztiak iritsi daitezela Kristo salbatzaile ezagutzera. Eta izan dezatela Kristori berari esker, zeure aurpegia betieran ikusteko grazia. Zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta rege bizi baizera, gizalde eta gizaldietan. Amen. Oseasen profezia liburutik. Honela mintzo da jauna. Basamortura eramango dut nik neure herria, eta bihotzera hitz egingo diot. Han bere gaztaroan bezala erantzungo dit, Egiptotik igo zenean bezala. Neure emazte egingo zaitut betiko, neure emazte egingo justiziaz eta zuzenbidez, maitasunez eta errukiz. Leialtasunez egingo zaitut neure emazte, eta zuk ezagutuko duzu jauna. Jaunak esana. Entzun alaba eta ikusi, makurrezazu belarria. Entzun alaba eta ikusi, makurrezazu belarria. Entzun alaba eta ikusi, makurrezazu belarria. Ahaztu zure herriaz eta aitaren etxeaz. Zoraturik dago erregea zure edertasunez. Bera duzu jaun, egiozu auspez agur. Entzun alaba eta ikusi, makurrezazu belarria.
Guztiz ospetsua dator printzesa, urrez apainduriko soinekoa jantzita. Erregea gana daramate, neskatxa adiskideek jarraitzen diote. Entzun alaba eta ikusi, makurrezazu belarria. Pozik eta alai daramatzate, eta erregearen jauregira sartzen dira. Gurasoen ordez, semeak izango dituzu, eta lurralde osoko buruzagi egingo. Entzun alaba eta ikusi, makurrezazu belarria. Aleluia, aleluia, aleluia. Zatoz Kristoren emazte gaia, arrezazu, jauna zure zabetiko prestatua duen koroa. Aleluia, aleluia, aleluia. Jauna zuekin, Jesukristoren Evangelioa San Mateoren liburutik. En aquel tiempo dijo Jesús a sus discípulos esta parábola. El reino de los cielos se parece a 10 vírgenes que tomaron sus lámparas y salieron al encuentro del esposo. 5 de ellas eran necias y 5 eran prudentes. Las necias, al tomar las lámparas, no se proveyeron de aceite. En cambio, las prudentes se llevaron alcuas de aceite con las lámparas. El esposo tardaba, les entró sueño a todas y se durmieron. A medianoche se oyó una voz: que llega el esposo, salid a su encuentro. Entonces se despertaron todas aquellas vírgenes y se pusieron a preparar sus lámparas. Y las necias dijeron a las prudentes: danos de vuestro aceite, que se nos apagan las lámparas. Pero las prudentes contestaron: por si acaso no hay bastante para vosotras y nosotras, mejor es que vayáis a la tienda y os lo compréis. Mientras iban a comprarlo, llegó el esposo, y las que estaban preparadas entraron con él al banquete de bodas, y se cerró la puerta. Más tarde llegaron también las otras vírgenes diciendo: Señor, Señor, ábrenos. Pero él respondió: en verdad os digo que no os conozco. Por tanto, velad, porque no sabéis el día ni la hora. Jaunak, esana? Ez dakigu ez eguna, ez ordua, zein dan. Ez dakigu noiz etorriko zaigun gure jangoikoa, geure atera, geure bizitzan jotzera. Ez dakigu. Baina badakigu hori gertatuko dela. Lehenuo edo geruo hala emango da. Eta gaur gure jangoikoak parabola eder bat luzatzen digu. Parabola eder hori esaten digu 10 emakume zeudela, eta 10 emakume horiek berdina zuten, ezta? Berdina jasoz izen zuten jangoikoarengatik. Baina 5 bete izan zuten bere potea eta tartetzen euskeraz. Bueno, nola da? ¿Cómo es? Olioz. Olioz, eskerrik asko. Eta beste 5 ez zuten hori bete. Eta aitzen dute Jesus etortzekoa dela, jabea etortzekoa dela, eta bere eginkizuna ingabe dutenek
urduri jartzen dira. Eta beste izaten dira, emaguzu pixkat. Besteak zalantzan eta esaten dute, jo, eske zuentzat eta guretzat igual ez dago, juntzaitezte erostera. Eta berandu iristen dira. Eta barrura sartzen dira, etxeko lanak eginda dutenak. Eta hori zer esan nahi digu guri? Guri doai handi bat eman izan zaigu, ezta? Doai handi hori da geure bataioa. Jangoikoaren seme eta alaba egin gaitu. Baina horrekin ez da dana bukatzen. Hori emantzagu, hori lantzeko. Horrekin ez da bukatzen. Emantzaigu tresna bat betetzeko, emantzagu bizitza bat jangoikotaz betetzeko. Eta jangoikotaz balima gaude beteta, gure jauna geure atea jotzen duenean, ez daukagu inungo bildurrik. Ezagutzen dugulako eta berak gu ezagutzen gaitulako. Beraz, bete dezagula geure bizitza gure jangoikotaz. Ez gera inoiz damutuko. Ez gera inoiz damutuko. Gure anima hori behar du. Jangoikoaren ikutua. Jangoikoaren maitasuna. Nos presenta el Señor una parábola en donde las 10 vírgenes tienen lo mismo. Se les ha dado un don. Que ese don lo podemos significar en esta parábola como el don que nosotros hemos recibido de ser hijos e hijas de Dios, del bautismo. Y que muchas veces nos parece, por esa acedia espiritual que solemos vivir en nuestra vida interior, que con eso ya todo está listo. Y esta parábola nos dice, no, a todos se os ha dado lo mismo. Pero lo importante no es coger eso y ponerlo en una estantería y listo. Sería lo mismo que si nuestro marido, nuestra mujer, nuestros hijos, nuestras hijas nos regalan algo muy bonito para nuestra vida, ¿no? No voy a decir cada uno que piense lo que sea, ¿no? Algo muy bonito, ¿no? Y, ¡ay, qué bonito, y lo guardamos! ¿Pero no te gustaba? Sí, pero ahí está mejor. ¿Pero cómo va a estar mejor? El bautismo no está para tenerlo en casa y listo, en la estantería y listo. El bautismo está para llenarlo. El bautismo, nuestra vida de Dios, está para llenarla de Dios. Porque cuando toque el Maestro a nuestra puerta o toque la muerte a nuestra puerta, que nos va a tocar, si estamos llenos de Dios, ¿qué nos va a pasar? Vamos a estar esperando el abrazo que Él nos va a dar, con ganas. Y estaremos diciendo, sí, que pase ya y que me encuentre yo con el Señor. Si uno desea el amor, la presencia de Dios en su vida, al final ese deseo que se convierta en algo de cara a cara, de tú a tú, es algo bueno y bonito para la persona. Pues hoy le pedimos al Señor que llenemos nuestra vida del amor de Dios, de la presencia de Dios, a través también y sobre todo de sus sacramentos y de nuestra oración personal. Kristorengan zuen sinismena aitortzeko bere odola zixuri zuen Santa Teresa Benedikta gurutzekoa martiri santuaren oroitzepena egitean ezka dezaiogun otoitz jangoikoari. Kristau elkarte osoa bete dezala leialetak hementsu Jesusek utzi zion misioa, baita nahi lukeen erantzurik ikusten ez duenean ere.
eska dezaiogun jaunari. Beren erlijiogatik, kultura naiz arrazangatik, eskubideak errespetatzeko eskatzeagatik pertsegituak eta zigortuak diren pertsona eta herrientzat izan dezagula kristauok zenide bihotza. Eska dezaiogun jaunari. Behartsuak, baztertuak eta laguntzari gabeko gaixoak maiteki hartu eta arreta zaintzen dituztenek suma dezatela espirituaren laguntza eta zenideon elkartasuna. Eska dezaiogun jaunari. Kristorekin bat eginda egoteagatik, odola ere isuri duenak da martiria. Gaurko fedeunen artean ere izan daitezela sinismenari tinko eusten erakutsiko diguten bokaziodunak. Eska dezaiogun jaunari. Hau dana eskatzen dizugu Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ogi hau, lurra indarrak eta gizakeren lanak sortua. Hau xingo zaigu, betiko zorinaren ogi. Bedeinkatua zu jauna zeru lurren jangoikoa. Zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ardo hau, matxo indarrak eta gizakeren lanak sortua. Hau xingo zaigu, betiko zorinaren edari. Zenideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza Osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Onartu jauna bihotzonez, Teresa Benedikta Martiri Santuaren jai honetan aurkezten dizkizugun emaitzak, eta itunzarreko opari desberdinak opari bakarraren bikaintasunera eraman zenituen horrek, gertaberri ezazu zeure semeak bere odolaz eskaini zizun opari hura. Errege bizibeizera gizaldi eta gizaldietan, jauna zuekin, gora bihotzak, eskerra jangoiko gure jaunari, egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri, noan nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna eta guzti santu jainko alguztidun beti erekore. Egokia da bai zu goreztea, guretzat duzun ardura miragarria agertzen baituzu. Zeruetako erreinuagatik beren burua Kristori eskinita bizi izan diren santuengan. Horrela, hasiera hartako santutasunera erakartzen duzu berriro gizadia. Eta aurretik gozarazten dizkiozu hemen geroko bizi berrian izango dituzten ondasunak. Horregatik, santu eta aingero guztiekin gorezten zaitugu, beti eta beti kantatzen dugula. Santu, santu, santua, diren guztien jangoiko jauna, zeru lurra, beteri dauzka, zure iztira. Santu zera behi jauna, eta santutasun guztiaren itorri. Egitzazu bada santu garduek zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, hogi hartu eta eskerrak manez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena.
Era berean, afalondoan, kaliz harturik, berriz ere eskerrak manez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat, bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu hau, nire, oregarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu. Zuri eskerrak manez aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta palki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta dola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure eta santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin eta Liz gizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Gaur oroitzen ditugun, Ladislao, Jose Luis, Joseba, Félix, Eva, José Ramón, José, Luis Mari eta Teodora. Hildako guztiak ere, arritzazu zeure arpegeren argitan. Errukizakizki guarrengo guztiok betiko bizia eritxe ezagun, jangoikoaren ama Maria Virginia doatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostol santuekin eta gizalde guztietan zure dizkide izan diren santuekin. Haiekin batean gorezitzagun Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainkoa ital guztiun horri, Espiritu Santuarekin batean ospetaintza guztia, gizalde eta gizalde guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildor gabe kanta dezagun, gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinoa, egin bedi zure naia, zeruan bezala horretan ere, emaikuzua, egunontako ogia, barkatu gure zorra, guk ere gure zorgonei, barkatzen diegu ezketo. Ez gaitzazotziten tentatbigan erortze, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emaguzu pake agurugunotan, zure errukiari esker bekatutik garbi bizi gaitezen eta estu aldietan zendo. Betiko zorionaren itxaropenean Jesukristo gure salbatzailea, noiz etorriko den, zai gaudela. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pake uzten dizuet, neure pake ematen. Begira zure lezaren sinismenari, eta ez gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala emaio zulizari pakea, eman batasuna, errak bizibaizerak gizalde eta gizaldietan, jaunaren pakea, beti zuekin, emaio zue alkarre pakea. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Hemen jangoikoaren bildotxa, una munduko pekatuak entzen duena, zorion txua jaunaren maira deituak.
Ostian bizi zara, gauta eguni bati, maiteko zaitut beti, bihotzetik. Maiteko zaitut beti, Gurutziltzatu zaitu infernuak, eta mundua bukatu. Sagrarioan bakardadean, horri lupean bazertu, baina du Jesus somaitatzea, Elohitzea nahi dugu, Elohitzea nahi dugu. Ostian bizi zara, gauta eguni bati, maiteko zaitut beti, bihotzetik. Maiteko zaitut beti, bihotzetik. Egin dezagun otoitz. Teresa Benedikta Martiri Santuaren oroitzapen egun honetan, egizu aita bihotz bera, gurutzeko zuaitzaren fruitu zerutarrak indar dezala geure bihotza. Paradisuan zuri bizi zuaitzetik parte izateko zoriona izan dezagun, lur honetan Kristorekin leial bat eginez. Errege bizi behizera, gizaldi eta gizaldietan, jauna zuekin, eta bedinka zitzatela jangoiko alguztidunak, aitak, eta semeak, eta Espiritu Santuak. Zoazte jaunaren pakean. Aingeru batek Mariari, Dio grazias beteja, jangoiko garen semeari, emango diozu sortzea, goizarratxetak eguerditan, amagoresten zaitugu, aingeru garen hitzak berak, guk ere zaten ditugu. Eskerrik asko, etorri zeaten guztioi, zaindu zaitezte, eta orain nahi duenentzat Jesus gurutzeko aukera izango dugu. Arratzalde on bat izan dezazuela.